Musika zuzenean telebista saioa Nafarroako Bera herrira etorri da gaurkoan. Estitxu Pinatxo musikariarekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duen Isilik daude harriak diskoa ezagutzeko. Disko honetan, 20. mendean zehar arrazoi politiko, sozial, moral edo erlijiosoengatik zentsuratuak izan diren kantuen moldaketak bildu ditu. Euskarara ekarriak. Gaur gurean, Estitxu eta zentsuratutako kantuak. Honetan lorik ez, maite itzalek naukate aspaldi, benaren jaun beltzen pare zapalduri, ez da ernatuko zaitun lore. Estitxu, atxaldeon. Atxaldeon. Bueno, disko berria ekartzen duzu, hain dela urte pare bat kaleratu zenuen zure bakarkako lehen diskoa, eta kaso honetan Isilik daude harriak izenpean ekarri duzu berria, non zentsuratuak izan diren kantak bildu dituzun lan berri honetan. Bai, hala da, nun olako, oraingoan olako kezka bat. Egia da hau ideia honekin, denboran eramala, bino dena hasi zen joan den urtin, ez? Naiz irratean lan egiten dut eta musika saio bat gidatzen dut eta astero gai baten inguruan aritzen nintzen, ez? Eta iruditu zitzaidan, gainera azken aldian ikusita edo sentsazioa dut askatasun adierazpena edo zentsurak eta geroz eta presenteago daudela gure jendartean eta ez dute garen horrekin atzera pauso bat ematen ari. Orduan, kezka horretatikan sortu zitzaidan ideia irratian horren inguruan solastekoa, ez? Eta hasi nintzen dokumentatzen, irakurtzen, 20. mendean zehar ze genero, ze musikari, ze kantu izan ziren zentsuratuak, eta pixkoat bideratu nun irratsaioa hortara, ez? Eta egia da, sentsazioan eukala, astero solasten nintzen, adibidez, aste batian naziek zentsuratutako musika generen inguruan. Edo frankismo garaian Euskal Herrian zentsuratu zen, edo Argentinako diktadura, edo Eliza, olako gaien inguruan. Eta sentsazioan nun, dokumentatzen eta denbora pila behar nula, eta sekulako lanketa zela, ez? Eta gero irratira joan, eta urdu beti handikan botatzen nun laneria, eta haiziak eramaten zula, ez? Orduan, nola ateitzen aldiodan etekin gehi honi, ez? Eta hortik sortu zen ideia disko hau egitekoa. 10 kantu bildu dituzu, Isilik daude harriak izena duen disko honetan, eta tartean badira euskal artista batzuk, eta mundu zabaleko beste hainbat ere, ez? Imaginatzen dut 10 kantu biltzeko beste hainbat ere izango zirela hor bidean, nola egiten da aukeraketa bat munduan zehar, edo baita ere Euskal Herrian dauden kantu zentsuratuetatik, nola egiten da aukeraketa bat 10-ekoa, hemen sartzeko disko batean. Etzen lan erraixa izan. Bino bai nolabait, zentsura sailkatu izan du da 4 talde diferentetan, alde batetik egon da zentsura erlijiosoa, Elizak ezarritako zentsura, bertzalde egon da zentsura politikoa, zentsura soziala eta morala, ez? Orduan bai nahi nula nolapait 4 talde horiek egon zitezen diskoan islatuak, ez? Orduan saiatu naiz, pixkoat 4ak ukitzen. Eta bertzalde, pixkoat atzian historio kuriosoa edo bitxia gordetzen dutenak, ez? Ze badire kasu batzuk, zenbait testungatik edo karatulengatik edo batzuk ridikuluak eta denak izan zirenak debekuak eta bertze batzuk aldiz historio bitxi bat gordetzen duten orduan saiatu ginen eta baita ere saiatu gara etzeila gelditu olako disko azkenean bertsioak egiten direnan, moldaketak egiten direnan arriskua da olako popurri arraro bat, ez, gelditzea diskoan, eta hori ere ez genuen nahi, nahi genuen denak izatea sintonia bat edo harmonia bat, eta orduan ez dara, denak nahiko hildo beretik, edo eta gero, hor esku hartzea ez, moldaketak egiterako garaian, baina, pixkoat irizpideak horiek izan ziren. Atzerriko musikarien artean berriz, Kate Bush, Leonard Cohen, Jethro Tull,
eta beste hainbat topa itzazkigu, Billie Holiday bezalakoak, eta esan daiteke musikalki oso anitzak, baino kausa batek elkartzen dituela ez, bere kantuak zentsuratuak izan zirela. Egia da batzuk mantendu dutela, zuk erran duzun bezala ez, kantu originalaren, ez dakit doinu hori edo, esentzia hori edo, minio bertze batzuk eraldatu ditugu guztiz ez, eta igual baitare izan da diskoaren orokortasun horri begira ez, edo sintonian egon zitezen edo batzuk ekarri ditugu gurera edo, bai, baina dena den, bai erran nuke diskoan ere badirela beraien artean, ez dakit, diferentzia nabarmenak ez. Iritsi dauden harriak, isilik udazken guztiak, isilik garrasirik latzenak, isilik arrano goitara, zezenaren marrua. Paradisu desiatu. 10 kantu bildu dituzu lan berri honetan, horietako batzuk nazioarteko musikarienak dira, beste batzuk Euskal Herrikoak, eta oan gaitezen pixkanaka aipatuz. Euskal Herrikoak esaterako, Xabier Lete, Lourdes Iliondorekin batera egindako poema batean oinarritua, eta Estitxu Robles. Hori da, zen azken batean zentsurazari bagara, norrobeki euskaldunak bino hortaz aritzeko ez, edo hori sufritu dugu ez hemen. Eta bai, bazen olerki bat Xabier Letek idatzizuna eta Lourdes Iriondok errezitatzen zuna, isiltasuna izenekoa eta kantu horrek ematen dio izenburua diskoari, isilik daude harriak errepikatzen baitu estribiluan, eta iruditzen zitzaidan ezin aproposagua, disko hau borobiltzeko, ez? Disko honen mezu hori borobiltzeko, ez? Azken batean, edo behintzat nik olerki hori interpretatzen dudalako, hemen, gerra zibila garaian, harriak eta dena isiltzen saiatu zirela, ez? Eta haunitzetan baita lortu ere, ez? Eta bertzalde, baita ere, bai, Estitxun kantua unigarrez, kantua sartu genuen. Ez akaso kantuagatik, baizik eta Estitxu haunitzetan isilarazia edo zentsuratua izan zelako Euskal Herrian, baita Lete eta Lourdes eta bezala, ez doka mairu garaiko mugimendu hartan Euskal artista unitz izan ziren isilduak, baina, igual Estitxun kasua kuriosua zen, ez zen, Estitxuk Euskal Herritik kanpo ere sekulako arrakasta izan zuen, Parisen, Txilen izan zen kantuen zerrendetako gailurrean egon zen Estitxu, orduan, ez dakit deigarria da, ez, hemendik kanpo ze arrakasta izan zuen, eta hemen isilarazia, ez, euskaraz kantatzeatik, edo euskararen inguruan, edo askatasunaren inguruan kantatzeatik, ez. Gainera, banun gogua baita ere, olako omenaldi bat egitekoa, zen niri iruditzen zait Estitxu, eta Lourdes, baina Estitxu ez dakitenik ahotsari begira edo, iruditzen zait Euskal Herrian egon den ahotsik handinetako bat. Esan daiteke 10 kantuak beraien artean hildo bat jarraitzen dutela, zure ahotsa dago hor frentean kantu guztietan, musikalki oso parametro ezberdinetan topatu ditzazkegu ez, badira kantu leunak, akustikoak, ilunak ere esango nuke, kantu batzu nahiko iluna gordinak dira, gara zentsurak ere badulako hor bere eskua. Baina bestetan rock kantuak ere topatu ditzazkegu eta pop melodiak asko ere. Bai, banaukan gogua pixkot, ez dakit, lehendabiziko diskoa grabatu genunean, oso kontentu bukatu nun diskoarekin, baina bai hartuztula igual hasiera batean nik pentsatu ez nun bide bat, ez? Eta disko geldoagua da, jazz, popan sailkatuko nuke, baina bai moldaketetan jazz ukitu batekin edo, eta banun gogua bertze zeu zer egitekoa eta sartzekoa indar handiagoa, rock doinutara joatekoa, eta orduan sartu ditugu kanta batzuk nahiko potenteak direnak. Bertze batzutan ere bai,
zuk aipatu dituzun kantu ilun horietan edo, kantuak berak eta atzean gordetzen duten zentsura arrazoia edo iluna delako izugarri, eta horietan igual bai ahotsa dago aurrerago eta presenteago, eta bertzale baita ere baditugu bertze kantu batzuk, a priori edo senzilloak diruditenak akustikoan eta baino horiek ere arrautu dute ez bere lekua diskoan. Aipatu dugu kantua hauek guztiak zentsuratuak izan dira bere garaian, zentsura hor dago, beti herrialde guztietan eta toki guztietan, baina esango nuke azken urteetan igual nagusitu dela beste tendentzia bat dela autozentsura musikaren artean, zentsuratuak ez izateko, zuk zeuk zure burua zentsuratzea letra asko egitearako garaian, ez? Hori ere gertatzen da. Eta beti gertatu izan du da, eta igual izango da zentsuretan okerrena. Azken batian, beldurraren poderio sortutako zentsura, ez? Ja ez gaituzte gainontzeko zentsuratzen, baizik eta ja ari naiz nire buruari, traba jartzen, edo ateak ixten, eta bai iruditzen zaidela zentsuretan okerrena. Kantu bakoitzak historia bat du, eta kasu honetan ere aipatu dezakegu Eiza Zakurraren historia, ez? Bai, Eiza Zakurra Big Mama Thorntonek grabatu zuen lehendabiziko aldiz, naiz eta jendiak batez ere izautzen duen Hound Dog originala Elvis Presleyen ahotsean, ez? Elvis Presleyek kantatzen zuen edo kanturik ezagunenetarikoa da, baina erran beharra da urte dexente lehenago Big Mama Thornton blues eta rhythm and blues kantari haundiak grabatu zula lehendabiziko aldiz, ez? Haunitze konsideratzen dutelako whitewashinga edo bertze zentsura eredu bat, ez? Hau da, whitewashinga konsideratu izan du da edo whitewashingak erran nahi du zuritzea, ez? Kasu honetan Big Mama Thornton emakume beltza, afroamerikarra, eta bai ikusi izan du da historian zehar beltz batek grabatutako edo beltz batek kantatutako abesti batek arrakasta baldin bazun, gero xuriak edo arrakasta hori bere egin eta beltz kolektibo hortan edo arrakasta baldin bazun, musikari xuri batek edapen handiagoa duenez, arrakasta ere handiagoa lortzen zula, ez? Horregatik konsideratu izan du da arrazakerian oinarritutako bertze zentsura eredu bat, ez? Eta hor ezin hobiak dira adibideak, adibidez Benny Goodman, ez? Swingaren eta erregea edo konsideratu izan du da, musika edo genero beltzetatik edo beltzek sortutako musika hori bere eginez, edo Elvis Presley bera, bertze rock and roll zera musikari handiei itzal eginez, ez? Eta konsideratzen dena rock and rollaren erregea Elvis Presley da, ez? Musika edo beraien edo rock and rollaren sorkuntzen edo vanguardian musikari beltzak egon direnean, ez? Disko honetan badira beste izen importante batzuk, horietako bat Arkaitz Kano da, idazlea eta arduratu dena atzerriko kantu horiek hizkuntza zaldatu, euskarara ekarri eta kantuaren esentzia mantentzeaz. Izugarria, eta eske Arkaitzen lanak dire izugarriak, ezagutu nun orain dela urte batzuk, sortuko dira besteak emanaldietan eta izugarri gustatzen zitzaidan. Han kantatzen dituen kantu gehienak berak itzuliak izan ziren eta zoragarria da, ez? Aurreko diskoan ere bai laguntza eskatu nion eta beti egonda pres laguntzeko eta beti egonda hor, eta honetarako ere berekin lan egin nahi nun eta hasieratik baiezko, hasieratik gustatu zitzaion proposamena
eta izugarria da, azkenean kanta bat bidaltzen diozunean, bere lan egiteko modua, ze azkar lan egiten duen, pasada bat da, egun batetik bertzera, bidaltzen dizu itzulpena egina, eta gainera iruditzen zait baita ere, errespetu handia duela testu originalean, ez? Saiatu izan du da, bai hemen Eiza Zakurran, edo bertze kantu batzuetan, badire bertze kantu batzuk gero hasiera batean ere bai landu genitunak gero diskotik kanpo gelditu direnak, bino bai igual estatu batuetako beltzen lokal hoietan kantatzen zirenak, ez? Eta bera ibili zen dokumentatzen, unitzetan olako jerga amerikarra dagolako kantuetan, eta orduan jerga hori ongi ulertu nahian, eta eske iruditzen zitzaidan bere itzulpenek bazeukatela kantu originalaren, hori ez, esentzia, usaia, dena, ez? Eta ni, zoragarri, Arkaitzekin lan egitea da, zoragarria. Kantuetan zure ahotsa da nagusi, baina baduzu banda bat horratzean, ahotsak ondo geratu daitezkeen, kriston lan eginez ez, kriston banda lortu duzu diskonetan grabatzeko. Bai, Mikelen lanketa hemen izugarri garrantzitsua izan da, eta baita gero estudioan ere bai, bera aritu da, Mikel Sánchez aritu da gitarrak grabatutu berak, bateria ere berak grabatuzun, eta gero pixko bat produktore lanetan ere bera aritu da, moldaketak egiteaz gain, ez? Orduan, lehenengo lekuan bera aipatu nahiko nuke, binon ondotikan baita ere egondu dela Txema Garcés, Juan, aurreko diskoan ere berak parte hartuzun, Garazi Esnaola, aurreko diskoan ez, baino bira egiterakoan gero kontzertuetan bai gurekin egontzela, eta oraingoan ere bai gurekin gure artean egotea nahi nun, eta berak grabatu ditu teklatuak. Ondotikan Julen Suarez aritu da trompetak eta friskornoak eta grabatzen, hau nobedadea gurekin. Eta diskoan ez, baina zuzenekoetan bai orain fitxatu dugula Igor Telletxea. Azal koloretsua, lienzo bat, margo ezberdinak eta kolore ezberdinak. Bai, da gure diskontako hirugarren hanka edo ez, edo bertze hanka bat gehiago ez dakit nola erran, Oaia Peruarenaren kuadro bat da, laguntza eskatu genion, da bertze artista bat, beratarra miresten dudana izugarri, bere lana izugarri gustatzen zait, eta bai eskatu niola pixko bat zentsuraren gaiarekin, eta gure kantuak adituta, berari zer etortzen zitzaion burura, edo eskura, edo ez dakit, ez? Eta kuadro bat marraztuzun berak, ideia hontan inspiratuz edo, eta hor karatula hortan ikusten dena edo da kuadro horren zatitxo bat, zoom agitzur bila, kuadroa itxian dut. Aipatu dugu leno, kantu bakoitzak historia bat duela, eta asko eskertu dut liburuzkan kantoien inguruko gogoetak, idatziak topatzea letrarekin batera, ez? Laguntzen duelako letra ulertzen, garaia kokatzen, eta nondik nora izan den zentsura ikusten, ez? Lan polita hori idatzitan. Bai, nire beldurra zelako pixko bat agitza zalekua edo gelditzia ezpan nolako ezer sartzen ez, zeren azken batean bertzenaz diskoa aditzen dugu, eta ez dugu ulertzen edo ez dugu jakiten horren atzian zer dagoen, ez? Eta hor bakarrik ez, gero kontzertuak egiterakoan baitare, bi formato ezberdinetan mugitzen gara, bai taldeakin edo akustikoan, eta taldiakin, pixko bat aritzen naiz, solasten naiz zentsuraren inguruan, eta kantu batzuen arrazoia, zentsuratzeko arrazoiak aipatzen ditut, bino batez ere akustikoan, ez? Kontzertu akustikoetan, bai joaten naiz kontatzen, zentsura eredu ezberdinak,
hau da, azalpenak ematen ditut, kantu bakoitza zergatik izan zen zentsuratua, eta nahi nun hori dena baitare liburuzkan islatua gelditzea, ez? Diskoko liburuzkan bada esaldi bat ekarri nahi nukela onera, eta hola dio, musikak eta arteak askea izan behar du, gogaitu eta mindu egiten bagaitu ere. Hor zentsuraren inguruko gogoetan esaldi potentea, ez? Bai, guztiz ados horrekin, ez? Iruditzen zaidelako azkenean musika artea adierazten bada, eta baina arteak oro har askea izan behar du, eta da nolapait gure sentimenduak adierazteko modu bat, ez? Eta hori haunitzetan erran izan du Frank Zappak, Frank Zapparen kantu bat ere sartu genuen diskoan, eta berak erraten zuen, ez? Berak musika egiten zuela entzulearengan zerbait sorrarazteko, ez? Naiz eta sorrarazten duen hori atsegina ez izan, ez? Pixkoa tortikan heldu da esaldia. Diskoa hemen grabatzen duzu, etxean bertan, Nafarroako herri eder honetan, eta Tala estudiotan Inigo Irazokiren gidaritzapean. Bai, nun gogua, aurreko diskoare bai bertan grabatu nahi izan genuen, baina pianoa sartu nahi genuen, pianoa eta hemen etzegun aukerarik, azkenan Donostira joan ginen, baina oraingoan bai, ez? Eta gainera iruditzen zitzaidan honek ere eskatzen zulo lako ez zer Inigok azkenean analogikoan grabatzen du, zintan grabatzen du, eta nik uste dut honekin, bat heldu dela, ez? Eta egilarran, izugarri erosoa izan da, ez bakarrik herrian bertan grabatzeagatik, baizik eta berekin lan egitea, ez, Inigokin lan egitea, eta honi esker, estudioan izugarri eroso sentitu naiz berekin, iruditzen zait teknikari bezala ere badakila bere lekuan egoten, baino baita ere bere aholkuak edo bere ikuspuntua edo ematen du eskatuz gero, eta gitz atsegina izan du da berekin grabatzea. Leheno pixkat aurreratu duzu, baino ja badire hilabete batzu diskoak kreatu zela. Nola tauleratzen ari zara ekimen hau zuzenekoetan? Bai, hori da, kontzertuak ematen ari gara, egilarran nahiko tantaka, zeren egoera dagoen bezala eta orain eskaintza handia dagoela iruditzen zait, orduan borroka zaila da beti kontzertuak lortzearena, baina bai, bi formato diferentetan ari gara, diskoan mena aurkeztu genuen beran kulturretxean banda osuarekin, eta gero baitare akustikoan ari gara leku txikiagotan, hau da, pixko bat espazio ezberdinetara egokitzeko aukera dugu, ez? Aurrera begira imaginatzen dut, diskoa zuzena aurkeztea dela zure hurrengo erronka, ez? Bai, hori da, pixkoat mugitzen hastea. Egia da baitare arazoak izaten ari garela, izan ere diskoa fisikoki kalean dago, baina plataforma digitaletan oraindik zenbait plataformetan ez dago. Arazoak eukitzen ari garelako egile eskubideen aldetik eta kantuak moldaketak direnez, pixkoat kostatzen ari da. Orduan, nago horrez, diskoa bai kaleratu dugula, baina gaur egun kontutan hartuta jende haunitzek plataforma digitalen bidartez aditzen dula musika, oraindik sentsazio horrekin ez dugula guztiz plazaratu edo, ez? Eta borroka horrekin nago orain. Hau da, kontzertuak emateko bai, baina baita ere honekin bukatu behar dut oraindik. Eta, pixu bat kostatzen ari da.